Denboraldiko lehen egunak eta jada denboraldiko lehen sorpresekin hasi gara. Bai, gaurkoan bakarrik nago, Markelek bere merezitako egun libreak hartu ditu, baina egun libre horiek moztu dituen bat Mikel Oyarzabal izan da. Jada zubietan dago lanean, bere kabuz, bere taldekideekin, urrengoko egunetan arituko da, baina astebete moztu du bere oporraldia eta horrelako gestoak edo gauzak eskertzen dira. Zubietatik pasatu den beste bat Martin Zubimendi izan da, bere taldekideak agurtzeko eta jada bere gauza guztia jasotzeko Londresera bidean, eta hirugarren sorpresatxoa, ezain sorpresa, Arsen Zakarianek ere mina hartu du. Eta ezin izan zuen atzoko entrenamendua amaitu eta gaur bere kabuz entrenatu du. Orduan goazen egun hauek utzi dizkiguten sorpresatxoekin eta batez ere arazoekin Vale, galdetuko duzu, zergatik esan duzu buf? Luka Zuzitzen berriaren inguruan ari naiz. Kontestuan jartzeko nik uste dut, gehieno jakingo duzela, baina egongo zarete batzuk ez dakizuela. Orain dela pare bat egun, Diario Baskok esaterako igande gauean edo astelen gauean notizia bat berri bat argitaratu zuen, non esate zuen Luka Zuzic kontzertu batean egon zela beste Kroaziako selekzioko taldekide batzuekin, eta kontzertu hori Marko Perkovic Thompsonena zela, hau da, mezupronaziak zabaldu dituen abeslari bat, eta ultraeskuinarekin oso lotuta egon den abeslari edo rapero bat. Honek polemika sortu du Twitterren batez ere, klaro, ja hemen ezin dituzu gauza batzuk justifikatu. Hau da, zu justifikatu dezakezu zure jokalari batek hartzen duen erabakia taldetik irteterako momentuan, zure klubak hartzen duen erabaki bat jokalari bat saltzerako orduan edo fitxaketa politikan, baina claro, jokalari baten bizitza pertsonalean sartzezaren momentuan eta kontzientezarenean zuk ze jokalari mota edo ze pertsona mota daukasun klubean, hemen jada ezin dituzu gauza batzuk justifikatu eta nik uste dut horren aurrean gaudela, ez? Egia esan Diario Baskok azkar borratu zuen berri hau, ez dakit zeba ezabatu zuen, ez dakit zergatik, ez dakit kluba eskutatzen saiatzen ari den gertatu dena edo gertatu zena, baina arraro xamarra da eta notizia nahiko txarra, ze orain kriston marroia dago. Realak zalego antifasista bat du eta hori horrela da, bere ego armaia Aitor Zabaleta ego armaia deitzen da, horrek ja guztia esaten du, eta jokalari bat, abeslari pronazi baten kontzertuan egotea eta gainera beraiekin argazki bat ateratzea oso larria iruditzen zait. Kontestuan jartzeko pixka bat, abeslari honi hainbat herrialdeetan abestea debekatu zaio. Eta esango duzu, honek ez du eduki futbolistikoarekin zerikusirik, ja. Baina hau komentatu behar da eta ezin da eskutatu. Guk ere jakin egin behar dugu ze pertsona mota daukagun gure klubean eta ze pertsona mota ari den jokatzen edo ari den eramaten gure koloreak, ez? Esaterako, abeslari honi hainbat herrialdetan debekatu zaio abestea, Herberetan, Suizan, Eslovenian, bere letrek benetan nazismoaren apologia egiten zutelako, eta nik ez dut egin investigazio oso sakon bat jakiteko Luka Zuzic erabat kontziente zela non sartu zen eta norekin atera zuen argazkia. Orduan, hau alde batera utzita, nahi baduzue orain bai futbolistikoarekin joango gara, alde futbolistikoarekin, hau arazo bat izan da, azken egunetan polemika sortu duena, eta beste arazo batekin goaz. Arsen Zakarianek berriz ere min hartu duela, eta ez duela lortzen erabat osasuntsu egotea. Pasaden aurre denboraldian, min hartu zuen, lesio nahiko larri bat izan zuen, zelaietatik apartatu zuena ia denboraldi osoa, denok gogoratuko dugu Leganesen aurkako lehen zati hori, non gol bat sartu zuen, gol oso ona, eta ez dugu ezer gehiago ikusi. Zakarianena aurreko denboraldian. Bigarren saio horretan min hartu zuen, klubak jada adierazi du eta edabidek ere adierazi dute ez duela lesio larririk, baina minduta dagoela, eta horrek taldearekin egotea oztopatuko dio, baina ikustear dago Arsen Zakarianek bere hirugarren denboraldi honetan ze paper duen taldean.
nola egokitu daiteke Sergio Franciscoren eskeman, oraindik ez dakigu nola jokatuko duen, edo 4-3-3 batekin, edo 4-2-1 batekin, eta nola egokitu daiteke zelai erdian dagoen testu inguruan orain momentuan, ze komentatzen ari gara azken bideoetan, overbooking bat dagoela, gainera Realak dirudienez, Eki Fernandez ekarriko du, hau da, jokalari bat gehiago gehitu behar zaio zelai erdian, Mikel Gotik lehenengo taldeko fitxa izango du segurazki, Ola Sagaztik berritu du aurten bere kontratua, Pablo Marinek protagonismo handia izan du denboraldiaren azken txampa horretan, orduan ikustear dago, Arsen Zakarianek ze paper duen denboraldi honetan Sergio Franciscoren taldean, eta egia esan ez du oso ondo hasi denboraldia, zei jada min hartu du, eta ez dakigu zenbaterako izango den. Orduan, orain momentuan ez dut nahi dramatikoa izan eta bideo honetan histeria kolektibo bat sortu, baina nik uste dut denboraldia hasteko forma onena ez dela behintzat, ez? Alde batetik Lukas Uzitzena daukagu, extrafutbolistikoa izango da, bere bizitza pertsonala pribatua izango da, baina eragina dauka Realean eta eragina dauka gure taldea zer den edo gure taldeak zer izan nahi duen horretan, ez? Eta gero, Zakarianena, erabat futbolistikoa da eta ikusiko dugu zer gertatzen den hurrengoko egunetan. Amaitzeko, eskerrak eman, azken aldian jasotzen ari garen babesagatik, benetan kristona izaten ari da, bai Twitterren, Instagramen, Facebooken, benetan eskerrik asko, gure helburua lortzen ari gara, Reala euskeraz jarraitzea eta komunitate txiki bat behintzat sortzea Reala euskeraz jarraitzeko, eta benetan Markel eta biok eskertuta gaudela jasotako babesarengatik, orduan hemen jarraituko dugu hurrengo egunetan eta asteetan ere, merkatua jarraitzen, Realaren egunerokoa, eta elkar ikusiko dugu berriro ere. Eskerrik asko.